Igandean udalaren ordezkari batzuk Baionara bidaiatuko dute bertako zaindariaren jaietan Iruñaren eguneko ekitaldietan parte hartzeko. Horrela, Iruñak itzuliko du Baionako ordezkariek Sanferminetan uztailaren 8an egindako bisita. Eskualdeak 450.000 euro ingururekin lagunduko ditu Nafarroak parte hartutako mugaz gaindiko 18 proiektu. Akitania Berria, Euskadi, Nafarroa proiektuen diru laguntzen urteko lehen deialdia da. Administrazioaren artxiboak Pablo Arnedo Peralen doaintza jaso du, batez ere dokumentazio sindikala. Familiak Radio Tudelako funts historikoaren zati bat ere eman du. Ingurumenak eta Endesa hitzarmena sinatu dute Erronkariko elektrizitate sarean babestutako hegaztien elektrokuzioa eta talkak gutxitzeko. Erromatarren bainuetxe baten aztarnak aurkitu ditu Arantzadik Zalduan. Osasunbideko laborategiko teknikari espezialisten 31 plaza betetzeko oposizio lehiaketa deialdia ireki da. 2019ko lehen seilekoko diru bilketa likidoa 1.535.000 eurotara igo da eta lana eta ekonomiaren bultzada hobetu du. Iruñako arratsaldeak programazioaren harira, Juarez taldeak kontzertu eskainiko du gaur O plazan arratsaldeko 8:30. Guazen orain gaurko eguneko titularrekin. Igandean udalaren ordezkari batzuek Baionara bidaiatuko dute bertako zaindariaren jaietan Iruñaren eguneko ekitaldietan parte hartzeko. Horrela, Iruñak itzuliko du Baionako ordezkariek Sanferminetan uztailaren 8an egindako bisita. Baionako jaiek beren azken eguna Iruñari eskainiko diote igandean. Uztailako 28an ohikoa denez, udalaren ordezkaritza batek senidetutako hirira bidaiatuko du Iruñaren eguneko ekitaldietan parte hartzeko. Ordezkaritzan Ana Elizalde jarduneko alkate buru izango da eta udalbatzako beste kide batzuk ere izango dira. Horrela Iruñak itzuliko du Baionako udalak Sanferminei uztailaren 8an egindako bisita. Programari ohiko banda mezak emango dio hasiera 10:30 San Andreren elizan, jarraian 12:30 gutxi gorabehera desfile bat dago aurreikusita. Udalbatzak eta musika bandak San Andreren elizatik bertatik udaletxera joango dira. Bertan jateko zerbait zerbitzatuko da eta ondoren arratsaldeko 6:30 Iruñako ordezkaritza burtzi zezenketara joan ahalko da, Baionako zezen plazara, non Andi Cartagena, Diego Ventura eta Levizenz burtzikariek parte hartuko baitute. Iruña eta Baiona 1960tik dira hiri senidetuak. Urte horretako ekainaren 19an sinatu zen senidetze hitzarmena. Iruñak sinatu zuen horrelako lehen hitzarmena, gero Yamaguchi, Paderborn eta Kolonbiako Pamplonarekiko senidetzeak iritsi ziren. Arrez gero, bisitak, ikasle trukeak eta kultur topaketak egon dira behin eta berriro. Bi hiriak duela urte asko ari dira elkarlanean mugaz araindiko lankidetza proiektuetan. Eta Europar Batasunaren diru laguntzak jaso dituzte kultura eta turismo jarduera garatzeko eta ondare harresitua zaharberritzeko. Egun Hondarribiarekin batera Creacity proiektuan elkarlanean ari dira 3 hirietako harresiak zein barruti gotorkuak aintzatesteko. Eskualdeak 450.000 euro ingururekin lagunduko ditu Nafarroak parte hartutako mugaz gaindiko 18 proiektu. Akitania Berria, Euskadi, Nafarroa proiektuen diru laguntzen urteko lehen deialdia da. Eskualdeko lantalde eragileak 2019ko Akitania Berria, Euskadi, Nafarroa proiektuen lehen deialdiaren barruan 18 proposamen aukeratu ditu. Diru laguntza horiek 459.850 euroz hornituta daude eta proiektu guztiek foru komunitateko ordezkaria dute. Hautaturiko proiektuak arlo honetakoak dira: kultura, gazteria eta gazteen mugikortasuna, mugaz gaindiko kirol jarduna eta Euroeskualdeko hizkuntzen ikasketa eta erabilera.
Lehendabiziko arloan proiektuek lankidetzak sustatu eta indartuko dituzte dantza, sormena, antzerkia, zinema eta musikaren inguruan. Lurralde osoko sormenezko egoitzen eta ikuskizunen bitartez. Bigarren arloan sartu diren proiektuek migratzaileen integrazioa, mugaz gaindiko liderren prestakuntza, lurraldetako gazten arteko zuraren inguruko topaketa eta elkar ezagutza eta hizkuntzalaritza gisako eskumenei buruzko prestakuntza dituzte helburu. Kirolaren arloan lehentasuna eman zaio xakea eta baieta gisako kirol espezialitaten garapena aintzat hartzeari. Azkenik, laugarren arloan lehentasunezkotzat mantendu dira euskararen eta oksitaniararen garapenari lotuta dauden lanak. Hautaturiko proiektua jasoko dituzten zenbatekoak itsas laminak zirenez proposamenari egotzitako 57.086 euroko kopurutik edo gazte aniztasuna deritzonaren 40.948 euroko kopurutik eta zenbatekorik txikienak lortu dituzten Unimusik Festival 2020 delakoaren 8.422 euroko kopurua naiz dantzagunearen jarraipena deritzonarena 8.119 euroko kopurua bitartekoak izanen dira. Irailean, Euroeskualdeak 350.000 euroko bigarren laguntza deialdia onartuko du ekonomia ikerketa eta berrikuntza arloetarako. Diru laguntza hauek guztiak herritartasuna, eleaniztasuna eta mugikortasunaren arloko lankidetza bidezko proiektua garatu eta eskualdetako eragile publiko eta pribatuen arteko lankidetza sustatu eta dinamizatzea xede duen Euroeskualdeko 2014-2020ko plan estrategikoari atxikita daude. Administrazioaren artxiboak Pablo Arnedo Peralen dohaintza jaso du, batez ere dokumentazio sindikala. Familiak Radio Tudelako funts historikoaren zati bat ere eman du. Nafarroko gobernuaren administrazioko artxiboak berriki Pablo Arnedo Peral, lan ministeritzako funtzionarioren funtsa jaso du, Ander Arnedo Puy semearen eskutik. Bertan, Arnedo Peralek parte hartu zuen instituzioetako hainbat dokumento jaso dira, hoien artean Radio Tudelarekin lotutako funtsa, zeinak balio historiko berexia duen. Ingurumenak eta Endesak hitzarmena sinatu dute Erronkariko elektrizitate sarean babestutako hegaztien elektrokuzioa eta talkak gutxitzeko. Egokitzea 5 kilometrotan egingo da, 28 dorre eta 36 kofaduratan. Ingurumenak eta Endesak hitzarmena sinatu dute Erronkariko sare elektrikoan babestutako hegaztien elektrokuzio eta talkak gutxitzeko. Lankidetza honen bitartez 5 kilometroko elektrizitate sarea egokituko da. 28 dorrekin eta 36 kofaduraren dorren arteko tarteak seinalaztepenarekin, baina zinta luminizentez hornitutako txoriak babesteko 30-35 zentimetroko baliza aurre formatuekin ere. Hitzarmen honen harira, Endesak bere gain hartu du Erronkari 1 eta Erronkari 2 transformazio zentroetako desbideratzetan eta Burgitik Bidankozerako sarearen zatian 2018an bezala esku hartzeko konpromisoa. Bata zein bestea galtzeko zorian dagoen ugatzaren arrisku eremuan kokatu daude. Horren harira gogoratu behar da elektrizitate sarek 2 arrisku mota dituztela hegaztiendako. Elektrokuzio dorretan paratzen direnean, zuzenketan neurriek, eroaleak, ableak, isolatzea helburu dutelarik, eta hegan dabiltzanean gidariekin talka egitea eta horretarako txoriak babesteko balizak jarriko dira. Testua asteazken honetan sinatu dute Ingurumen eta Lurralde Antolamenduko jarduneko zuzendari nagusi Eba García Balaguerrek eta Endesaren Aragoiko zuzendari nagusia Javier Mekok. García Balaguerren esanetan ekimen honek hegaztien babesean aurrera egiteko aukera emanen du, hegaztiendako arriskoa murrizten aldela frogatzen duten neurrien bitartez. Esku hartzearen aurrekontua 80.000 eurokoa da, landa garapen, ingurumen eta toki administrazioko departamentoak 34.000 euro jarri ditu eta Endesak gainerako 56.000 euroak. Nafarroak 1981 baino lehen eraikitako tensio altuko hainbat elektrizitate sare ditu. Eta hoien ezaugarri teknikoen kariaz, istripu arrisko handia suposatzen duten hegaztiendako are handiagoa galtzeko zorian dauden ugatza gisako
espezien ohiko joan etorrietarako eremuetan kokatuta bai daude. Galtzeko arriskuan dauden hegazti horiek tamaina handikoak direla kontuan harturik, elektrizitate sareak zuzentzeko Endesarekin adostu ziren neurriak autonomia erkidegoetako zein estatuko arauditik aisak gorakoak dira. Erromatarren bainuetxe baten aztarnak aurkitu ditu Arantzadik Zalduan. Arantzadi Zientzia Elkarteak erromatarren garaiko harrizko eraikin baten arrastoak aurkitu zituen 2017an Auritz eta Aurizberri artean dagoen Zalduako belardian. Ikerlariak ulertu zuten eraikin hori garrantzitsua izan zela bere garaian, eta eraikinak erromatarren garaian izan zuen eginkizuna ikertzeari ekin zioten. 2 urtez aritu dira aztarna biltzen eta aztertzen, Londresko Arkeologia Museoarekin batera. Orain azkenean ondorioztatu dute eraikina erromatarren bainuetxe publiko bat izan zela. Indusketei esker jakin ahal izan dutenez, harrizko eraikinak 350 urte inguru iraun zuen zutik eta garai batzutan bada ere, terma gisa erabili zuten, hori ondorioztatzeko gakoa izan da ikertzaileek tokian aurkitu dituzten hipokaustun sistemaren aztarnak, erromatarrek erabiltzen zen berogailu sistema zen hori. Indusketa zuzendu duten Arantzadiko ikerlariek jakinarazi dutenez, gauza asko ikertu behar dira oraindik eraikinaren inguruan, izan ere, eraikinaren zati baten indusketa baino ez dute oraingoz, eta zati handi bat dago oraindik aztertzeko. Eraikinak zutik iraun zuen bitartean aldaketa asko izan zituela azaldu dute eta ondorioz, zaila dela jakitea zer itxura izan zuen garai bakoitzean. Arantzadiko ikerlariek zuzendu dute indusketa Londresko Arkeologia Museoko kidekin batera eta arkeologiako 14 ikasle izan dituzte lanean, voluntario moduan. Osasunbideko laborategiko teknikari espezialisten 31 plaza betetzeko oposizio lehiaketa deialdia ireki da. Izen emateko epea zabalik da abuztuaren 26 bitartean eta aukeraketa probak abenduan hasiko dira. Jarduneko Nafarroko gobernuak laborategiko teknikari espezialisten 31 plaza betetzeko oposizio lehiaketa deialdia zabaldu du. Funtzionarioen erregimenean Osasunbidea Nafarroko Osasun Zerbitzurako. Deialdia Nafarroko Osasun Zerbitzuko zuzendari kudeatzailearen izenean, uztailaren 2ko ebazpenaren bitartez onartu da eta argitaratuta dago Nafarroko aldizkari ofizialean. Frogak abenduan hastea aurreikusi da. Aukerak eta prozesuan parte hartzeko eskaerak abuztuaren 26 bitartean egin ahal izango dira. Hautagaiek 26 euroko tasa ordaindu beharko dute honakoak salbu 133ko edo gehiagoko desgaitasuna duten pertsonak eta lan eskatzaile gisa hilabete bat edo gehiago inskribaturik daramaten pertsonak. Deialdiaren informazioan hautagaiak bete beharreko ezaugarri guztiak agertzen dira, bestelakoen artean frogen ezaugarriak zein gai zerrenda. 31 plaza 3 txandatan banatuko dira, 14 plaza txanda librean, 14 promozio txandan eta 3 133ko edo gehiagoko desgaitasuna duten personentzako. Promozio txandako bakantei dagokionean, aurkeztutako personek gutxiengo puntuazioa lortzen ez badute, plaza horiek txanda libreko kidekin beteko dira. Era berean, desgaitasuna duten personentzako txandan, hautagaiek eskatutako gutxieneko emaitzak ez badituzte eskuratzen, plaza horiek dagokion txandari gehituko zaizkio deialdian jasotzen diren oinarrietan jasotzen den moduan. 2019ko lehen seilekoko diru bilketa likidoa 1.525 milioi eurotara igo da, eta lana eta ekonomiaren bultzada hobetu du. Nafarroko ogasunak 1.535 kakotx 5 milioi euroko saldoa du iaz, baino 133 kakotx 55 gehiago. Zenbatutako diru bilketa likidoak zeinak lehen seilekoan izandako sarrera eta itzulketa kontuan hartzen dituen 358 kakotx 9 milioi euroko igoera izan du 2018arekin alderatuz, eta egutegi fiskal berriaren eraginez. Adierazi zen moduan itzulketak 2018ko azken hiruilekora aurreratzeak eta hainbat zergaren ordainketa atzeratu izanak zuzeneko konparaketa egitea desitxuratzen du. Iruñeko arratsaldeak programazioaren arira Juarez taldeak kontzertua eskiniko du gaur O plazan, arratsaldeko 8:30. O plazan ekitaldi ezberdin izanen dira gaur arratsaldeko 7:00 aurrera. Iruñeko arratsaldeak programazioaren arira, jende orori eskenitako saioak
kultura artistikoak, teknologikoak eta sostenigarriak. Azpimarratzekoa arratsaldeko 8:30 Juarez Iruñeko taldearen kontzertua. Laugarren diskan buru belarri sartu baino azken kontzertua izanen da hau. 2012an osatu zen Juarez taldea. Iruindar taldeak osagarri eta estilo ezberdin jorratzen ditu. Roka, psikodelia, pop, folk, western edo indie. Onirikoa, lirikoa eta personalean murgiltzen dira. 3 diska kaleratu dituzte orain arte. Eskafandra 2014an, Kalendula 2016an eta Boreal 2018an. Bestetik Leopoldo Maria Panero poetari eginiko omenaldian El legado de la tragedia lanan ere parte hartu zuten. Juarez taldeko musikariak aintzinetik beste taldean arituak dira, Las Culebras, Tristeza, Reina Republicana edo Astrobandals taldetan. 2012tik parte hartu dute hainbat jaialdietan, errate baterako Andoaingo Rock jaialdian, Txiki Fix Festen, Donostian edo Pin Pan Bilen. O-plaza ingurua egitaratuta dago ostiralero arratsaldez hainbat aktibitate tailer eskaintzeko. Azpiegitura fotovoltaiko txiki batek ematen duen energiari esker hornitzen dira bertako taldeak. Iruñako arratsaldeak programazioak ostiralero eraman ditu aktuazioak irailaren 6 bitarte. Zeroa lainotsu edo oso lainotsu egongo da, zaparrada txiki ertaina botako ditu, trumoi ekaitzak izan daitezke bereziki goizean. Orduan zaparradak handiak izan daitezke eta haize bolada gogorrak edo oso gogorrak. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura maksimak asko jaitsiko dira. Larun batean zeroa oso lainotsu egongo da, zaparrada txiki ertaina botako ditu, baliteke trumoi ekaitza botatzea. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin ekaitzere muetan. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Igandean hobera egingo du eguraldiak. Eguna moteletik hasiko dugu eta ipar partean oraindik euri pixka bat egingo du goizean. Eguerditik aurrera berriz atertzera egingo du eta pixkanaka argitzeko joera hartuko du. Ostarte zabalenak barnealdean irekiko dira bertan egunaren amaieran ia erabat oskarbi geratuko da zerua. Temperaturak pixka bat egingo du gora bereziki barnealdean. Igandean udalaren ordezkari batzuk Baionara bidaiatuko dute bertako zaindariaren jaietan Iruñaren eguneko ekitaldietan parte hartzeko. Horrela, Iruñak itzuliko du Baionako ordezkariek San Ferminetan uztailaren 8an egindako bisita. Euro eskualdeak 450.000 euro ingururekin lagunduko ditu Nafarroak parte hartutako mugaz gaindiko 18 proiektu. Akitania Berria, Euskadi, Nafarroa proiektuen diru laguntzen urteko lehen deialdia da. Administrazioaren artxiboak Pablo Arnedo Peralen doaintza jaso du, batez ere dokumentazio sindikala. Familiak Radio Tudelako funts historikoaren zati bat ere eman du. Ingurumenak eta Endesa hitzarmena sinatu dute Erronkariko elektrizitate sarean babestutako hegaztien elektrokuzioa eta talkak gutxitzeko. Erromatarren bainuetxe baten aztarnak aurkitu ditu Arantzadik Zalduan. Osasunbideko laborategiko teknikari espezialisten 31 plaza betetzeko oposizio lehiaketa deialdia ireki da. 2019ko lehen seilekoko diru bilketa likidoa 1.535.000 eurotara igo da eta lana eta ekonomiaren bultzada hobetu du. Iruñako arratsaldeak programazioaren harira, Juarez taldeak kontzertu eskainiko du gaur O plazan arratsaldeko 8:30.